Lehenik eta behin, beti bezala, ongi etorriak, asko eskertzen dizuegu hemen bai aretoan zaudeten hoi eta bai internet bideiz jardunaldia jarraituko duzuen pertsona guztiei. Gaur dakizuen bezala, funtsezkoa den gai bati heldu nahi diogu, eta da eskubide eta gizarte zerbitzuei dagokien informazioa nola modu hobean helarazi hiritargoari. Buenos días a todos, os agradecemos mucho vuestra presencia, tanto a las personas que estáis en sala como a las personas que nos estáis siguiendo a través del canal de YouTube. Hoy vamos a abordar a lo largo de la jornada de hoy un tema trascendente que es como... Gaur oso gai garrantzitsua jarratu dugu, hain zuzen nola helarazi gizarte zerbitzuen informazioa eta zer erronka dauden ariketa horretan, eta hasteko lehenik eta behin, hementxe dugu nire Amelio Ibia, berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburuordea. Egunon guztioi, eta eskerrakin jarraitu, ez? Topaketa ontara etorri zareten guztioi eta jarraitzen ari zareten guztioi ere bai. Gogoratuko zeate, hemen gauden batzuk, maiatzaren 18an beste topaketa baten inguruan topatu ginen. Eta ura esan nahi ez den bakardadei buruzko gaia landu gendun, ez? Eta era praktiko baten ikusten gendun, askotan egiten genitun kongresuak eta horrela oso formatu estatikoak zirela, ez? Eta bihar gendula zerbait dinamikoagoa ikasteko eta gauzak martxan jartzeko. Beraz, topaketa formula honekin aurrera egiteko asmoa daukagu eta bakardadeen inguruan egin gendun bezala, gaur, Arantzak esate zuen moduan, ez? Nola eskubide, gizarte zerbitzuetako eskubideak nola helarazi, ez? Eta era praktiko baten jendea jakin dezan, ze eskubide ditun gizarte zerbitzuaren munduan. Beraz, ekitaldi praktikoa izango da, eta bilatzen duguna da esperientzia duten pertsona, erakunde, instituzio gure ganatu eta beraiekin denboratxo hau partekatu eta ikasi, ez? Azken finean gure helburua dalako politika publikoak hobetzea eta asmatzea politika publikoen helburuekin eta ondo bideratzea, ez? Gizartearen ongi izan hori lortzeko. La topaqueta de hoy, pues... Gaurko topaketak bi helburu ditu, lehena, hausnarketa egitea, laguntzetarako eskubidearen praktikarako. Horretarako komunikazio estrategiak behar dira, sarbidea, komunikaziorako sarbidea hobetzetik harago doazenak. Erraztu egin behar dugu ezagutza hori, ez delako hain zuzen izan erraza. Eta gure esparruak dituen ezaugarri ondorioz, oso zaila desagutzea batzuetan bakoitzak dituen eskubideak eta baliabideak. Bigarren helburua da, garatzen ari garen tresna bat frogatzea, eta horretarako sailburuak berak ere zenbait zertzelada emango dizkigu. Tresna hori praktikoa izan dadin nahi dugu, aipatzen dituen helburu horiek bete ahal izateko. Modu proaktiboan lortu behar dugu zerbitzuetarako sarbidea izatea, horixe baita, zerbitzuen helburuetako bat, eta informaziorako eskubidea ere gizarte zerbitzuen eskubideen legean sartuta dago. Informazio hori herritar guztientzakoa baita. Informatzetik harago, era afektiboan komunikatu behar da, eta eraginkorrean empatiaz eta era pertsonalizatuan. Eta informazioa irisgarria izan behar da, bere zentzu guztian, eta euskarri askotan gainera. Ez da nahiko informazioa ematea.
saiatu behar da informazio hori pertsonengana heldadin. Pertsonak informazioa eskuratu behar du, ulertu egin behar du eta erabili egin behar du. Integratu egin behar da komunikazio prozesu batean, pertsona baten prozesuetan, eta horretarako behar dituen laguntzetan. Horrek, azken finean, badu guztiak zerikusia, informazioak topatzea eskatzen du hurbiltasuna, eta eskatzen du geldirik egotea momentu batean, eta elkar ezagutzea. Komunikazio ekintza oro nahitakoa da. Eta hartzailearen eta igorlearen ezaugarrien araberakoa da. Edukiak horregatik, horiek egokitu egin behar dira. Eta online komunikazioa esaterako ezinbestekoa da gaur egun, baina aurrez aurrekoa ere nahita ezkoa da, ezinbestekoa da, funtsezkoa. Askotan elkar topatzen dugu horrelako jardunaldietan, eta tarte bat eman genuen topo egin gabe. Baina horrek garbi uzten du zein garrantzitsua den aurrez aurre ere ikustea. Dena den mundu digitalean ere badago arrakala bat, eta horrek aberastasuna zailtzen du, mundu horren aberastasuna. Aurre juzgurik gabe izan behar dute eskubidea, eta adibidez badirudi adineko jendeak baduela zailtasun handiagoa, baina batzuetan harritzen gaitu zeinen gai diren eramu honetan ere hori ikusi ahal izan dugu, esaterako abian jarri dugun hainbat laguntza bideren bitartez. Askotan pentsa dezakegu ere gazte migratzaileek ere arrakala digitala dutela, baina gaitasun handia dute sare sozialak mugitzeko, aplikazioak eta bar, hori ere frogatuta dago. Eta hainbat ekimenetan ari gara lanean, arlo horretan ere. Y creemos que el aspecto emocional. Alderdi emozionala eta afektiboa ere gakoa da, alor horretan. Sektore publikoaren helburu eta xede bat da eskubide horiek erabilia izatea, eta 2006ko legeak gizartek eskuartzeko entitateen helburutzat jotzen ditu ere, eta gizarteko eskuartzen ekintzen artean dago, hain zuzen, pertsonek, familiek, taldeek, eskubide horiek eskuratzea eta erabilia izatea, hain zuzen, zaurgarritasun edo esklusio, babesgabetasun, desgaitasun edo mendekotasun egoeran dauden pertsona, talde eta barrek. Entitateen intereseko ekintzatzat jotzen ditu salatzea, eskuartzea, sektore publikoarekin solaskide izatea, eta beste eragile sozial batzuekin ere bai, esaterako. Komunikazio personalizatua bultzatu nahi dugu. Gizartea eraldatzeko eta ahulduntzeko pertsonalarentzat tresna bat izan behar duelako. Pertsona bakoitzaren proiektuei, haren bizi bide eta bizi ibilbideari eta gizarte zerbitzuen helburu gisa ahalik eta autonomia handienarekin gizarteratzeko behar dituen laguntza bereizgarriei buruzko komunikazioa, autodeterminazio printzipioaren arabera. Eskubideak benetan baliatzeko komunikazio bat, administrazioaren prozedurez haratagoa doana, eta sistema publikoak bakarrik ez dituena comprometitzen. Termino como he comenzado, agradeciendo especialmente... Eskerrak eman nahi ditut, beraz, bai, etorri zareten guztiei barkatu, SISeko antolatzaile guztiei, formaltasun handiz lan egiten dutenei, eta beraz, eskerrak eman nahi ditut, beti bezala egiten duten lanagatik. Zuzendaritzako ere lan egiteagatik eskerrak eman nahi diet, SISekin batera aritu direlako,
Eta garbi dago lortu dugun egitarau hau oso interesgarria da. Horreatu nahiko nizueke, jarraian hitzaldi bat izango dugula berrikuntza hexagonalari buruz. Oso izenburu iradokitzailea du eta uste dut guztiok gaudela zain Raul Olivanek hitzaldi hau eman dezan. Oso itxura ona dauka dudari gabe. Gero 10 aldera, apurtxo bat beranduago agian, mainguru bat izan dugu. Gizarte zerbitzuei eta prestazio buruzko informazio eskubidea, erronkak eta zailtasunak izena duena. Eta administrazioko zenbait kidek hartuko dute hitza, esaterako Zarauzko udaletik, Matia Institututik, Caritas Bizkaitik eta Gorabidetik. Uste dut mainguru hau oso interesgarria izan daiteke, ikusteko nola egiten duten lan eta nola saiatzen diren informazioa era irisgarrian helarazten. Gero 11:30 aldera atseden txiki bat izango dugu eta ondoren Euskadin gizarte zerbitzuetako eskubidea zabaltzeko proposamena aurkeztuko dugu lanean ari garen hori. Bai sisetik bai sailburuak berak egingo digute aurkezpen horien zuzen. Gero beste mainguru bat izango da, hainbat hizlarirekin eta saiatuko dira hitz egiten gai honetaz hain zuzen. Gizarte zerbitzuei buruzko informaziorako sarbidea hobetzeko kanal digitalak eta analogikoak. Horretarako ditugu Raquel Agost, Benikarlo Binaraoseko gizarte zerbitzuen laborategitik, Oriol Janei Kabo dugu, Eusko Hartze Sozialerako apengarapen koordinatzailea eta eSocial Fundaziokoa, eta Itziar Peña ere bai, Eusko Jaurlaritzaren arreta telefoniko eta digitaleko gizarte zerbitzuetako kidea. Horren ostean, beste atseden txiki bat izango dugu, eta hori egin eta gero, beste tarte bat izango dugu proposamenaren inguruko ekarpen bilketa egiteko, eta ikusteko nola jarrai dezakegun aurrera egiten tresna bat garatzeko jendeari erraztuko diona gizarte zerbitzuetako eskubideak eskuratzeko informazioari buruz. Mila esker, Lide. Damos paso entonces a la ponencia de Raúl Oliván.